Rean duen boseramailea, Maialen Iriarte, eguerdion eta ongi etorria. Eguerdion eta eskerrik asko. Bruselara begira, jarriko gara gaurkoan, bertaratu baitira Euskal Herriko pentsiodunak. Izan ere, pentsio publikoak defendatzera joan dira bertara, eta hori ezek baitate kolokan, ezta? Bueno, nik abiatzeko esango nuke Euskal pentsio sistema propio baten aldarrikapena egin behar dugula, ezta? Eta guk hemen landu behar dugula arlo hori, garrantzitsua iruditzen zait. Beste hausnarketa bat sortzen zaidana da, pentsioez hitz egiten dugunean, hau da, pentsiodunek ez dute opari bat jasotzen, guk ez dugu opari bat jasoko, ez da opari bat. Gure bizitzan zehar egindako lanaren ostean eta hilabetero egin dugun ekarpenaren ostean lanetik erretiratzen garenean zor zaigun zerbait da. Beraz, uste dut hori ere argi eduki behar dugula. Eta uste dut sistema publikoak garrantzi berezia daukala, ez da? Ikusi dugulako beste arlotan ere privatizazioak zer nolako beherapenak ekarri dituzten arlo guztietan. Eta gainera zein aberasten diran, eta kasu honetan ere, finantza entitateen bitartez eta egin daitezkeen mugimendu horietan guztietan zein aberastuko diran eta zeinek ez duen jasoko dagokiona argi ikusten da. Pentsioen kontuan, bestalde badira hainbat kontu, azken egunotan izpide izan direnak, ez da, eskriba ministroak esan duena, 55 eta 75 urte artekoek agian beste kultura bat beharko luketela eta bat. Nik hausnarketa bat egingo nuke zentzu honetan eta esango nioke berari ere aztertzeko ea zein den 55 urtetik gorako langileen egoera eta zenbat dauden langabezian, ezta, eta agian hori litzatekeela lehenik konpondu beharko lukeena. Eta beste alde batetik ez da lan ere buruan ongi sartzen gazteen prekarietatea eta gazteen langabezia. Adibidez, Araba Bizkaia eta Gipuzkoan 42 izan da, 75 urteko jendea lanean edukitzea. Beraz, badago zera hausnartu eta zer sakondu kontu honen inguruan, eta uste dut, aipatu dizkizudan hildo guzti horiek mai gainean jarri beharrekoak direla. Bitartean, bizitzaren hainbat esparru garestitzen eta garestitzen doaz, horien adibide garbia da argindarraren prezioa, ez da? Geroz eta garestiago dagoen honetan, itzalaldi elektrikoa egingo duzue, bai Euskal Herria Bilduk eta baita Kataluniako eta Galiziako alderdi independentistek ere. Zenolako garrantzia du honek? Begira, argindarraren prezioa ez da goraka eta goraka doala. Argindarraren prezioarena eskandaluzkoa da. Eskandaluzkoa da eta pertsona batzurentzat, hain zuzen ere, beraien ongizate minimo bat ez bermatzeko mailara iritsi daitekeena, agian gehiago neguan gainera bera. Hor gainera, argi dagoena da, bai Espainiako gobernuak eta bai beste gobernu batzuk ere atebirakarien bitartez interesa handiak dituztela oligopolio horietan, ez da, eta nik uste dut horri etena jarri behar zaiola, lehenbailen gainera, eta eskubide bat dena herritar guztiei bermatu egin behar zaiela. Eta horren aurrean, guk planto egiten dugu, eta esaten dugu, oligopolioek horrela jarraituko badute prezioak eskandaluz igotzen, guk planto egingo dugu, itzalaldi egingo dugu, eta gainera protesta eramango dugu kalera, Lotxa de Marreko alderdiek bat egin dugu itzalaldi honekin, eta herritarrak ere deitu nahi ditut konturatu daitezen, zer nolako abusoa dan oligopolioek egiten digutena. Komentatu dugu bizitzaren garestitze orokorra eta baita ere enpleguarekin lotuta hainbat gatazka daudela azken aldian, hainbat pertsonek enplegua galtzen ari direla pandemiaren eraginez edo pandemiak azaleratutako krisiaren eraginez, hortxe daude adibidez Tubacexen lan gatazka, Mercedes eta autogintzak pairatzen ari duen krisia baita ere, ITP-rekin orain badirudi akordio batera heldu dela Jaurlaritza. Egoera honen guztiaren aurrean zein nolako jarrera hartu beharko lukete erakunde publikoek eta Jaurlaritzak? Zu gauza bat esan dezu, da niri interesatzen zait azpimarratzea, ez da pandemiaren eraginez. Ez dakit pandemiaren eraginez edo pandemiaren aitzakian esan beharko genukeen kasu batzuetan, ez da? Oro har, eta ITP aipatu didazu zehazki, baina ITP-ra etorri baino lehenago esango nukena da, Tubacexen kasuan eta abarretan ikusi dugu Jaurlaritza batez ere patronalaren alboan jarri dela eta langileen alboan jarri beharrean patronalen interesei egin diela hemen, ezta? Eta nik zentzu horretan uste dut, Jaurlaritzak beste paper bat jokatu zezakeela.
Eta ITP-ren kasuan, ikusi egin beharko da ITP-rekin zer gertatzen den, ze gaur aipatzen da, abia puntua ez dela txarra, baina nik uste dut oraindik ere gauza asko daudela horrera erabakitzeko, eta ikusi egin beharko da, benetan Eusko Jaurlaritzak baduen aukera nolabait parte hartzeko, ezta? Egia da, joan den larun batean, Urkullu lehendakariak nolabaiteko, kolpea eman zuela mahai gainean, ez dakit zan ikusi zuelako, nolabaiteko arriskua zegoela akordio hori aurrera ateratzeko, edo zan nolabait Jaurlaritzak erakutsi behar duelako industriaren alde, euskal industriaren alde egiten duela, ezta? Edozein kasutan, euskal industriaren errotzeari dagokionez hitz egiten balin badugu, Euskaltel da agian lehenik burura datorki dana, ezta? Baina oso argi eduki behar duena da Eusko Jaurlaritzak nik uste dut, era honetako, Euskaltel izan ezik gainerako enpresei diru laguntzak ematen balin bazaizkie aurrera egiteko edo ona ekartzen balin badira hemen enpresa traktoreak izan daitezen diru publikoz laguntzen diran enpresa horiek gero ordain bat ere zor diotela gizarteari, ezta? Eta ordain hori besteak beste da enplegu egokiak emanez, lan prekarioa ez zabalduz eta benetan traktore izango direnak, bai industriaren ikuspuntutik, baina baita industria horiek aurrera eramaten dituzten langile guztien ikuspuntutik. Eta egoera honetan hainbat pertsona dago, gutxieneko diru sarreraren zain. Euskal Herria Bilduk eskualdatze integrala eta berehalakoa eskatu duzue, azpimarratu duzue gai honek duen garrantzia. Ezinbestekoa da, hain zuzen ere, guri dagokigulako hori kudeatzea, ez da, alde batetik, baina beste alde batetik, argi geratu delako eta kasu honetan bai pandemiaren ondorioz argi geratu dela, beharra zuten hainbat sektorek guk dauzkagun instrumentuetatik kanpo geratu direla kasu batzuetan, eta guk uste dugu IMV delako hau erabili behar dugula gure sistema hobetzeko eta gure jendea, Araba Bizkaia eta Gipuzkoako jendea kasu honetan hobeto babesteko eta hobeto bizi daitezen laguntzeko. Bestalde, beste lege proposamen bat egin duzu, legebiltzarrean, atzo ikusi genuen nola Berlinen bozkatu zuten referendum batean, jabe handiei edo egiezin handiei etxe bizitza, milaka etxe bizitza espropiatzeko. Euskal Herrian zein da bidea putrefuntzei aurre egiteko eta alokairuak edota etxe bizitza bermatzeko? Guk etxe bizitzak lehentasunez erosteko eta inbertsio funtsen jarduera mugatzeko lege proposamena da egin deguna, ez da? Ze proposatzen dugu honekin, Jaurlaritzak merkatura ateratzen diren parke publikoko etxe bizitzak erosi ditzala. Egin dezake hori, baina azkeneko 6 urteetan okerrezpanago 26-28 aldiz baino ez du egin. Eta lege honen arabera obligazioa izango luke parke publikora ateratzen diren etxe bizitza horiek erosteko. Guk ekonomikoki ere azterketa bat egin dugu eta kontuan izan da bataz beste urtean 600 bat etxe bizitza ateratzen direla merkatura, karakteristika hauetako etxe bizitza ateratzen direla merkatura, horrek izango lukeen inpaktu ekonomikoa 90-90 milioi eurokoa izango litzateke. Honek zer esan nahi du? Gaur egun prestazioetan gastatzen denaren kopuru bera eramango lukeela era honetara egiteak. Baina prestazio sistema batetik egoera estruktural batera pasako ginatekeela. Hau udalerri guztietan edo ze kasutan izango litzateke etxe bidek dagoen beharra asetzen edo dagoen beharraren 80% asetzen ez duen udalerrietan. Eta hori da Araba Bizkaiako eta Gipuzkoako gehienak dira. Horiek izan ere gaur egun etxe bideren parkan 24.000 etxe bizitza daude eta 60.000 dira eskaria egin dutenak. Eta honek ere lagunduko luke gero etxe bizitza horiek saltzen direnean, izaten diren diru beltzak edo izaten diren iruzurrak alde batera uztea. Horretaz aparte, guk lege proposamen honetan merkatu libreko etxe bizitzei ere aplikatuko genieke edo Eusko Jaurlaritzak izango luke eskumena lehentasunez etxe bizitza horiek erosi ahal izateko. Eta hemendik dator funts putre horiena, ezta? Eta adibidez, etxe jabe batek 5 etxe bizitza baino gehiago saldu nahi balituzke, kasu horietan lehentasuna Jaurlaritzak izango luke
eta zentzu horretan murriztu edo eten egingo litzateke apur bat putre funtsek egiten dutena, eta badauzkaguk oso bereziak eta oso konkretuak bai Donostiako Bentaberrin edo bai Donostiako beste zenbait auzotan edo baita Gasteizen ere, ez da? 500 etxe bizitza baino gehiago erosi diren kasuak Donostian, 600 baino gehiago funts putreen eskutan, horiek guztiak Jaurlaritzaren esku geratu izan balira, gaur egun dauden beharren 6% babestuta legoke, ez? Beraz, uste dugu urrats garrantzitsu bat izan daitekeela. Berlinen ikusi dugu, referendum horrek gehiengoaren babesa jaso duela, ikusi egin beharko da, ze hor eztabaida zabalak egon dira, eta gero aplikazioaren inguruan ere bai, ezta? Baina uste dut urrats garrantzitsu badala, eta besteak beste gainera eztabaida hori mahai gainera ekartzen dula, behar izugarria da momentu honetan etxe bizitzaren inguruan dagoena, jende gazteak duen beharra izugarria da, ezin du bizitza proiektu bat egin, alokairok oso garesti daudelako, etxe bizitzak ezin erosi daitezkelako, eta hortan ikuste zentzu horretan nolabaiteko mugatzea ekarriko lukela, eta guk egiten dugun lege proposamen honek, aldaketa estruktural bat dakarrela, ez? Eta legebiltzarrean ikusten duzue lege proposamen hori babesteko borondatea? Guk proposamena egin dugu, uste dugu zentzuzko proposamen bat dela, Jaurlaritzak egin dezaken zerbait dela, esaten dizudan bezala prestazio sistema batetatik egiturazko eskema batera pasako ginatekeela, eta emango litzaiokela nolabaiteko irtenbidea gaur daukagun arazoari. Jaurlaritzako kidei galdetu beharko diozu. Bestalde, autogobernua hitz egiten ari da asko, azken aldean, Andoni Ortuzar horri buruz hitz egin zuen, Iñigo Urkullu lehendakariak baita ere, alderdi egunean, zein puntutan gaude legebiltzarrean gai honen inguruan? Begira, legebiltzarrean gaude, oinarri eta printzipioen akordio bat babestu genuela Eusko Alderdi Jeltzaleak, Euskal Herria Bilduk eta zati batean Elkarrekin Podemosek, eta horrek esan nahi du bere garaian parlamentu hartako gehiengo oso handi babetek babestu genuela, eta hauteskundeak egin ostean oraindik ere babes hori askoz ere handiagoa dela, ezta? Eta hortan jasotzen dena dela Euskal Herria nazio bat dela, erabakitzeko eskubidea duela, estatuarekin beste harreman bat behar duela berdinetik berdinerakoa, eta hori gauzatu izateko blindaje sistema bat behar duela. Orain dela egun gutxi aurkeztu du Jaurlaritzak berak igadura isile izena duen liburu bat Gernikako estatutuak jasan dituen urraketen inguruan, ezta? Eta hori irakurrita argi eta garbi ikusten dana da duela 40 urte babestu zen edo onartu zen hark ere gaur egun ez duela haren antzik ere, ezta? Beraz, beste harreman mota bat behar dugula. Eta nola ikusten dudan hortik aurrera, badaukagula aukera horretan aurrera egiteko, baina gero alderdi egunean esandako mezuak entzuten baldin baditut, zalantza daukat ezer egin nahi duen Eusko Alderdi Jeltzaleak. Batetik erabakitzeko eskubideaz gutxi hitz egiten dute, eta gutxi hitz egiten dute, esaten dut, besteak beste bertan egiko partaideak erabakitzeko eskubideaz, independentziaz hitz egin zuelako, baina gero, beste termino batzutan ere entzun genuelako zer egin behar zan aurrerantzean, ez da autogobernu justu bat, eta era honetako definizio oso ambiguak iruditzen zaizkidanak, ez da? Orduan, erabaki beharko du Eusko Alderdi Jeltzaleak zer egin nahi duen, txapuza bat egin nahi duen, edo benetan herri honi bide bat eman nahi dion etorkizunean eta etorkizuneara begira dituen erronkei erantzun ahal izateko ala ez. Hori galdetuko genizun izan ere EAJaren adierazpen horietan autodeterminazio eskubidea ez zen agertu, eta gero baita ere PSeren jarrera irmoa ikusita, ez dakitzen bide hartuko lukeen estatus berri horrek, edo desberdintasunik legoke aurrekoetan gaia mahai gaineratu denarekin. Begira, urte hauetan esan diran gauzak kontuan izan da ezberdintasunak daude. Hau da, 2015 Urkullu lehendakariak hitzartu zuen galdeketa bat egongo zela, eta beranduago esan zuen 2020 urterako uste zuela erabakitzeko eskubidea gauzatzeko moduan egongo ginatekeela, ezta? Ordutik hona
desagertu egin da erabakitzeko eskubidea. Eta nik uste dudana da, 40 urteren ostean, eztabaidaren muina hortxe dagoela erabakitzeko eskubidean, eta ez dela konponduko herri honek duen herri izaten nahi hori erabakitzeko eskubidea mai gainean ez baldin badago, eta gainera ezingo direla aurrera eraman mai gainean jartzen diren beste proposamen batzuk ere, ezta? Alderdi sozialistari dagokionez, alderdi sozialista gutxiengo bat da legebiltzar honetan, eta politika orokorreko plenuan neronek, eta baita PNVek esandakoaren aritik esango detez, gutxiengo batek ezin diola printzipioz inposatu gehiengo bati, eta beraz herri honen gehiengoari, herritarren gehiengoari zeinek izan behar duen bidea, baina nik uste dut aspirazionalki ere guk bide hori urratu nahi dugunok herri honi eskaini behar diogula bide hori, eta etorriko da Pako beherapenarekin, baina ez zara zu joango Pakoren gana beherapena egina, ez da? Orduan, uste dut, herri honen gehiengoak bere etorkizuna erabakitzeko eskubidea nahi duela, esan duela, behin eta berriro, eta guk, herri hautetsiek, herritarrek erantzun behar diegula, herritarren gehiengoari kasu honetan. Bestalde, Espainiar estatuko aurrekontuetara begira jarriko gara, aste honetan zehar, azken egunetan Felix Bolaños ministroarekin bildu zarete, lehen bilera izan da, baina aurrekontuak laster onartu nahi ditu Espainiako gobernuak, ez dakit zeri buruz hitz egin zen bilera horretan, nola ikusten duzuen Euskal Herria Bilduren lehentasun horiek proposamenean? Bilera hartan argi eta garbi esan genuen marragorririk etzala egongo, baina txekezuririk etzala egongo. Eta gaur Mertxe Aizpurak berriro errepikatu du, txekezuririk ez dela egongo. Eta badaudela Euskal Herria Bildurekin hartutako konpromiso batzuk bete egin behar direnak. Ze konpromisoak betetzeko dira. Nik ez dakit jendeak ze uste duen, baina konpromiso bat hartzen baldin bada, eta sinatzen baldin bada, bete egin behar da. Eta lan erreformaren inguruko akordio hura zan hain zuzen ere sinatu genuena, eta hori bete egin beharko da. Eta esan da bezala gu zabalik gaude, elkarrizketatan jarraituko dugu, Bolañosekin elkartu aurretik elkarrizketa gehiago izan dira, gaia mamitzeko eta aztertzeko aukera izan dugu eta izango dugu, baina ez dezatela pentsatu hau doainik, denik. Egiten diran akordioak betetzeko dira, eta betetzen ez baldin badira, norberak ikusiko du orduan zer egin nahi duen eta nola egin nahi duen aurrera aurrekontuekin. Lan erreforma hori indargabetzeko adostasuna aipatu duzu, duela urtebete adostu zenutena aurreko aurrekontuetan. Noski, urte baten ondoren eta datorren aurrekontuetara begira, horrek sinergarritasuna kentzen dio Espainiako gobernuari edo kolokan jartzen du egindako adostasunen indarra? Errepikatuko dizut, akordio bat sinatzen denean betetzeko izaten da. Euskal Herria Bilduk sinatzen duena bete egiten du. Esaten duena egiten du eta egiten duena esaten du. Eta aurrez aurre ditugunei gauza bertsua eskatzen diegu. Esaten dutena betetzea. Akordio bat sinatu genuen, garrantzitsua dena herri honentzako, eta eskatzen dieguna da betetzea. Eta esan bezala, gure urratsak emateko modua, orain artekoa bezala izango da, baina txekezuririk gabe. Beste adostasun horietako batzuk dira Gernikako estatutuan hitzartutakoak, ez da, espetxe eskumena badirudi azkenean helduko dela Eusko Jaurlaritzaren eskuetara, ostiral honetan, zenolako aldaketak ekarri beharko lituzke? Guk zentzu horretan, behin eta berriro esan dugu, guk badauzkagula 100 proposamen, ez da, hain zuzen ere, kartzeletan dagoen bizitza kartzelak izan behar duen funtzio hori hobetzeko, ez da? Eta iruditzen zaiguna da, edozein preso bere etxetik gertu egon behar duela, eta zentzu horretan betiko apelazio bat, ez da, euskal presoak ere Euskal Herriko kartzeletan egon behar dutela, baina kartzelak berak ere izan behar dula gizartean txertatzeko eta urrats bat aurrera emateko eta balio behar duen instituzio bat, ez du izan behar zulo bat non eta ez dakit erabateko hibernazioan dauden personak. Persona presoek ere eskubideak dituzte, eta eskubideoik bermatu behar zaizkie, eta aukerak eman behar zaizkie, berriro ere gizartean daudenean, eta kartzela zigorra amaitzen denean,
bizitza normala egin ahal izateko eta gero badaude aukerak, bueno, kartzelan aurrera egin ahal izateko, permisoak lortu ahal izateko, bueno, graduetan gora egin ahal izateko, eta uste dut kartzela politika gizatiarrago bat egin behar dela preso guztientzat. Espetxetaz ari garela, Iruñeko espetxera goaz, bertan eman baitzuten duela egun batzuk Ema Isabel filma, presoen aurrean, eta Eduardo Santosek adierazi duenez, justizia restauratiboa da mahai gainean jartzen duena filmak. Zer duzu esateko horri buruz? Bueno, begira, nik uste dute herri honek bizi izan duen biolentziaren inguruan egiten diran eta ematen diran urrats guztiak baliogarriak direla, ezta? Edozein kasutan osatzen dute edo dira puzle baten pieza bat, eta puzle horren pieza horrek osatuko du, hain zuzen ere herri honetan gertatutako guztiaren zati bat, eta zentzu horretan zati guztiak mahai gainean izatea eta puzlea osoa egiteko aukera izatea garrantzitsua iruditzen zait. Hau da biolentzia guztiak, hau da biktima guztiak, hau da biktima guztientzako aitortza eta eskaini behar zaien hori guztia, ezta? Orduan iruditzen zait, pieza bat gehiago dela eta puzle horren pieza guztiak osatu behar ditugula. Ildo horretan Eusko Jaurlaritzak bizikidetzarako plana aurkeztu berri du, Bizi Berri 2024, nola baloratzen duzu plan hori? Bueno, ez da lehenengo plana, 3. plana da aurkeztu duen hau, eta iruditzen zaidana da, berak egiten duen irakurketan, orain dela 3 plan gauden toki bertsuan uzten gaituela, ezta? Eta iruditzen zait elkarbizitzan eta bakean urratsak emateko, urratsak eman behar direla arlo guztietan eta biolentzia guztiei begiratu behar zaiela. Plan honek azpimarra berezia egiten dio biolentzia bati, baina beste biolentzia batzuk ez ditu ez espezifikatzen, ez ditu zehazten, eta iruditzen zait, lehen esan dudan bezala, herri honek pairatu duela eta pairatzen duela oraindik bai erabateko eta besteko violentzia eta violentzia horiek guztiak gainditu eta elkarbizitza bide bat egiteko gai izan behar duen plan bat eduki behar dugula mahai gainean eta gabezia handiak ikusten dizkiogu zentzu horretan udaberri plan horri. Gaiza datuta, hezkuntza arloak ere protagonismoa hartu du legebiltzarrean, azken aldian, itun berri baten premiaz aritu zarete, eta aurrerantzean edo aurrerago Euskal Lege propio baten beharraz, ezta? Zintzuk dira premia horien atzen dauden argudioak? Bueno, Euskal Herria Bilduk bere hausnarketa propioa egin du gai honen inguruan, ezta? Eta Euskal Eskola Publiko burujabe baterantzko bidea marraztu du, transiziorako bide bat, ikusita gaur egun, ze arazo estruktural dauzkan hezkuntzak eta euskal hezkuntza geldi edo geldoaldi batean dagoela, ezta? Izan jaiotze tasagatik, izan segregazioagatik, jatorriagatiko segregazioagatik edo arrazoi sozioekonomikoegatiko segregazioagatik. Eta iruditzen zaigu urrats bat emateko garaia iritsi dela eta guk egin dugun plana Euskal Herri osorako plan bat da. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoara etorrita eta egon daiteken akordio horren inguruan, gauza bere ikusten dugu, ezta? Egia dela, guretzat hezkuntza gizarte aurreratu eta gizarte kritiko eta gizarte inklusibo baterako ildo oso garrantzitsua dela, eta gu lanean aritzeko prest gaudela akordio baterako, ezta? Akordio horretarako iruditzen zait oso garrantzitsua izango dela hezkuntzan dauden eragile guztiekin elkarrizketa sakon bat, elkarrizketa pausatu bat ematea, alderdien arteko kontu bat bakarrik izan ez egin iruditzen zaidalako, askoz ere harrera eta egokiagoa izango dugula, hain zuzen ere, eragile guztiek parte hartzen badute eta guztiak sentitzen baldin badute egiten den horren parte direla, parte garela, ezta? Orduan guk buru belarri lan egingo dugu horretan, ea lortzen dugun Araba, Bizkaia eta Gipuzkoarako lege on bat, eta, ikasle kritikoak, ikasle hobeak eta jakituriaz jantziak izango direnak dauzkagun erronka hauei ongi aurre egin ahal izateko.
Hezkuntzan dagoen beste erronketako bat da euskalduntzea, euskalduntze prozesu hori, eta euskaraz ari garela bi berri azken aldian, Espainiatik datozenak, alde batetik PSOEk uko egin diola euskararen eta hizkuntzako ofizialen erabilerari kongresuan, eta bestetik baita ere hautsakarrotu dituen ikusentzunezko lege proiektu horrek, ez, euskarak ere at geldituko litzatekeena. Bai. Bueno, nik uste dut egoera larria dela euskararena, eta euskararen eragileek ere horrelaxe aipatu izan dute, azken denboratan behin eta berriro eta konpromiso baterako deia egin dute, eta nik uste dut konpromiso hori helduta elkarlanerako beharra ezinbestekoa dela momentu honetan bizi duen egoeragatik, eta gainera bizi duen egoera horri gehitu behar zaiolako azken garaietan euskara eta euskaraz bizi nahi dugunok sufritzen ditugun erasoak, ezta? Eta neurri batean lotsagabekeria bat ere bai, euskaraz hitz egin nahi dezulako, edo euskaraz eskatzen dezulako, edo dena delakoa. Nik argi daukadana da, zentzu honetan, 21. mendera ekarri behar ditugula dauzkagun legeak, eta euskarak gainera erronka handiak dituela, gizarteak dituen erronka horien aurrean ekosistema berriak sortuz eta erronka horiek ere euskaldunduz, ezta? Eta ekosistema horien artean dago, ikusentzunezkoen arlo hori guztia, ezta? Eskolak eragin handia izaten du eta izan beharko luke gure ustez, eta horregatik guk inbertsio sistema bat da proposatzen duguna euskalduntzerako, baina argi dagoena da eskolak bakarrik ezin duela egin, eta eskolatik kanpora beste ekosistema batzuk eraiki behar ditugula, gure aurrek, gure herritarrek, kanpotik etortzen diren herritarrek eta euskararekin lehenengo aldiz topo egiten dutenek, beraien tabletan, beraien telefonoan, beraien egunerokoan euskara topatu dezaten, euskara aukera bezala topatu dezaten, eskubide bat delako euskaraz jakitea, eta zentzu horretan iruditzen zaigu ekosistema horiek osatze aldera gauza asko aldatu behar direla zentzu horretan. Amaitzeko, gauza bat heldu nahiko genioke, eta hori da Carlos Garaikoetxeak EAko lehendakari ohiak azken aldian egindako adierazpenak Euskal Herria Bilduren egituratzearekin lotutakoak. Zer dekozu esateko horren aurrean? Lehenik eta behin esango dizut, Carlos Garaikoetxea nik asko apreziatzen dudan pertsona bat dela, eta are gehiago esango dizut, Euskal Herria Bildura etortzeko hautua egin nuenean, bere hitz oso atseginak eta oso animozkoak jaso nituela, ezta? Nik aprezio handia diot Carlos Garaikoetxeari, berak gainera bere traiektoria politikoan egin duenagatik. Edozein kasutan, kongresu bat egin berria dugu, eta kongresu horretan geure buruari eta gure militantziak Euskal Herria Bildurentzat autu batzuk egin ditu eta autu batzuk babestu ditu. Orain dela 15 egun izango da, gure konferientzia politikoan, gure plan politikoa berretsi genuen, eta gehiengoz berretsi genuen, ezta? Beraz, militantziak, Euskal Herria Bilduko militantziak gehiengoz hautatu du Euskal Herria Bilduk datozen hilabete eta urteetan egingo duen bidea, eta nik Garaikoetxea lehendakariari esaten diodana da, bere indarra ere oso garrantzitsua dela, eta batu dadila bere indar guztiz proiektu hau bultzatzera. Maialen Iriarte, Euskal Herria Bilduko bozeramailea legebiltzarrean, eskerrik asko Hamaika Telebistarentzat tarte bat hartzeagatik. Mila esker zuei.